Bai, orain bai. Egun on guztioi, ongi etorriak jardunaldi honetara, Euskadiko Parke Teknologikoen sareko antolatzen duten emakumeak zientzia eta teknologian, jardunaldi honetara. Goizan zehar hainbat ekitaldi eta ekintza desberdinak egingo dituzue. Hemen Gernikako ikasle eta irakasleak, Txorierri eta Rekalde Berriko ikasle eta irakasleak ditugu. Espero dugu jardunaldia zuen gustukoa eta interesgarria iruditzea. Eta ongi etorria emateko gaur dakagu gurekin Itziar Epalza, Euskadiko Parke Teknologikoen sarearen zuzendari nagusia. Beraz, Itziar, zure txanda. Bueno, a ver, ¿sí? Vale. Bueno, egun on guztioi, eta eskerrik asko gurekin izateagatik. Eta nola ez, eskerrik asko, Izaskun, Esti, Amaia, Nagore eta Lore. Euskadiko Parke Teknologikoen sareko zuzendari nagusi naizen aldetik, atsegin handiz aurkezten dizuet emakumeak zientzia eta teknologia proiektuaren aurtengo edizioa, laugarrena dagoeneko. Oraingoan, zorioneko gaude, izan ere naiz eta maskarekin egon. Berriro ere gaude aurrez aurre eta. Beraz, berriro ere dugu, elkarri begietara begiratzeko aukera. Eta oso, atsegingarria da, izan ere, emakumeak zientzian eta teknologian duen eginkizuna sendotzea. Zehazki, parkeen sarean 2024ko plan estrategikoaren funtsezko alderdi bat da, duela egun gutxi batzuk aurkeztu dugun bezala. Emakumearen ordezkaritza sustatu nahi da. Parkeen sareak planifikatzen duten ekintza guztietan, eta bultzatu eta agerian jarri nahi da, emakumeak enpresetako erantzukizunezko postuen duen ordezkaritza. Os decía que es un placer teneros a todas y todos vosotros aquí, en vivo, presencial, en directo, con mascarilla, sí, pero volvemos casi al día a día, a volver a tener una vida normal. Y empezamos con estas jornadas que para nosotros y para nosotras son muy importantes. La iniciativa de Ciencia y Tecnología en Femenino, que es en lo que estáis participando, tiene como objetivo conseguir que aumente el porcentaje de chicas, de mujeres, en el mundo de la ciencia y la tecnología. También de vosotros, los chicos, pero sobre todo de ellas, porque estamos, y luego veremos unos datos, muy lejos todavía de tener una presencia y una participación equilibrada. Y es importante porque a día de hoy una gran parte de los retos de la sociedad del futuro tienen mucho que ver con lo que está pasando en la investigación en la ciencia y la tecnología. Y es importante que nosotras aportemos también nuestra visión a todo ello. Como objetivo, como os decía, animaros a que podáis actuar y operar en lo que se llaman profesiones STEM. Estamos hablando de profesiones vinculadas a la ciencia, a la tecnología, a la ingeniería y a las matemáticas. Permitidme también que agradezca a Mariluz y a la Universidad de Deusto la ayuda que nos está prestando para organizar todos estos eventos. Durante el año, por los parques pasarán 1.700 alumnas y alumnos todos los años para acercaros todo lo que se está haciendo, para que descubráis todas esas mujeres que hoy en día están desarrollando y liderando proyectos de futuro, pero para que descubráis también todas las mujeres que a lo largo de la historia han aportado conocimiento, valor y talento. Estoy seguro y segura que si os pregunto, podréis decirme una.
Efectivamente, esa. Bueno, pues luego hacéis un ejercicio y os podéis saber todas las mujeres que a lo largo de la historia han aportado muchísimo, muchísimo valor. Ya sé que no resulta fácil que penséis a qué os queréis dedicar el día de mañana. Yo os animaría a que en primer lugar hagáis lo que queráis hacer. Chicas, no permitáis que nadie os diga que esa profesión no es de mujeres. Las profesiones no tienen sexo. Sois vosotras las que decidís lo que queréis hacer y cómo lo queréis hacer. Chicos, exactamente lo mismo. Cualquier profesión es válida para cualquier persona. Y es eso, profesión, personas. No hablamos de profesiones, sexo. Todas y todos vosotros debéis hacer lo que queráis hacer, porque la vida laboral es muy larga y tenéis que dedicar mucho tiempo. Intentad dedicárselo a eso que os gusta. Os voy a dar algunos datos. La realidad nos dice que esto que estamos haciendo es importante, porque en el último informe de mujeres y hombres en Euskadi 2020, elaborado por Emakunde, que como os decía, dirige Izaskun Landaida, que luego va a estar con nosotros, en formación profesional de grado medio y grado superior, las familias profesionales con mayor número de mujeres matriculadas son la sanidad, con un 32,3%. En servicios socioculturales y a la comunidad, un 15,6%. En administración y gestión, un 13,6%, que es donde más o menos se concentran. En cambio, el alumnado masculino está en diferentes familias profesionales. Se concentra en fabricación mecánica, donde las mujeres no estamos, y ellos son un 21,7%. En administración y gestión estamos en un 13,4%. En electricidad y electrónica solo en un 11,3%. En instalación y mantenimiento en un 10%. Con lo cual, como veis, sigue habiendo mucha diferencia. Y por tendencia, las mujeres van hacia temas más vinculados a salud, cuidados, etcétera, y vosotros vais hacia áreas más de ingeniería. Luego vais a ver cómo hay mujeres referentes en estos momentos que están haciendo y tocando muchas áreas y muy diferentes. También es importante deciros que lo que tengáis que decidir ahora puede marcar una parte de vuestro camino, pero no va a ser decisorio. Para que os hagáis una idea, yo soy periodista. Yo estudié letras y he acabado en el mundo de la tecnología, porque la vida nos va llevando y nos va generando oportunidades. Con lo cual, como os decía, tenéis que pensar en lo que realmente os interesa y queréis hacer. Dentro de lo que es todas estas jornadas, vamos a hacer varias iniciativas. En primer lugar, vais a conocer la experiencia de mujeres que en estos momentos trabajan en el parque y están desarrollando diferentes proyectos. Escucharemos a Izaskun y luego además vais a poder visualizar la exposición y tendréis una serie de talleres que esperemos que también despierten en vosotros y vosotras interés. Así que nire partes ya, dena dago, espero dugu, jardunaldia, ondo joan dadila, eta mila esker, gurekin izateagatik. Zure hitzengatik, orain plazer handiz aurkezten dugu Izaskun Landaida, Emakundeko zuzendaria. Izaskun. Eskerrik asko, Mariluz. Bueno, egunon guztioi eta ongi etorriak, ni laburra izango naz, uste dut benetan gaurko protagonistak direla, gero entzungo ditugun ikerlariak. Baina bai hasi, eskerrak ematen lehenik eta behin Euskadiko Parke Teknologikoaren sareari eta bere zuzendariari den Itziar Epaltzari, eta zientzia eta teknologiari buruzko jardunaldi hauek antolatzeagatik. Zientzia, teknologia eta berdintasuna. Benetan gai garrantzitsua da hau. Garrantzi handia du. Argi dago, Itziarrek esan dauen bezala, zientzia munduan emakumek duten presentzia oraindik ez dagoela orekatua. Oraindik ere
gutxiengoa dira emakumeak. Eta badakigu, desoreka honen arrazoietako bat, ikasketen aukeraketa izaten dala, besteak beste. Hor, generoak eragin handia, itzela esango nuke nik duela oraindik. Naiz eta arlo honetan nesken emaitzak mutilen parekoak edo hobeak izan, ikasketa zientifiko eta teknikoetan mutilak, gizonak dira nagusi. Ez da beraz, esan dodan bezala gaitasun kontu bat, aldiz, neska eta mutilek zuen bizitzetan zehar, jaso dituzuen mezuekin du zerikusia eta baita erreferenten faltarekin, edo erreferenten ikusezintasunarekin. Esan dodan bezala argi dago ez dala gaitasun kontu bat. Karrera edo ikasketak aukeratzen dituzten une horretara iritze aurretik, une honetara orain erabaki behar duzu ezer ikasi nahi duzuen, neska eta mutilek mezu asko jaso dituzue, batzuetan hitz gisa, beste batzuetan adibide edo ekintza gisa, eta mezu horietako askok pentsarazten diezuete, ikasketa batzuetarako, beste batzuetarako baino gaitasun handiagoa duzuela, edo ikasketa batzuk, beste batzuk baino gehiago dagozkiela neska edo mutil zarielako, ezta? Zaila da neska batek karrera zientifiko bat aukeratzea, adibidez, beretzean edo eskolan, ez badu inok animatzen hori egitera. Zaila da, ez badizuete, garrantzirik eman zientzietako ikasgaietan aurrera egitea, edo beste ikasketa mota batzuk egitera animatzen badizuete. Gainera, ziurrenik neska horrek emakume zientzielarien adibide gutxi asko ikasi edo ikusi ditu, ez egon ez direlako, baizik eta ez direlako kontuan hartu historia zientifikoaren liburuetan. Desde luego, como decía Itziar, la brecha de género en la elección de estudios es uno de los principales, que no el único factor que hay que tener en cuenta cuando analizamos el fenómeno de las mujeres en la ciencia y la tecnología. Y esa brecha de género, sin duda, está influenciada por todos esos mensajes que como sociedad vamos lanzando a los chicos, a las chicas, a los niños y a las niñas desde que nacen. La buena noticia de todo esto es que si es posible construir desigualdad, porque es una construcción social, también podemos hacer igualdad. Es posible lanzar mensajes a las chicas que les hagan sentirse parte del mundo científico. Es posible mostrarles las grandes aportaciones de las mujeres científicas a lo largo de la historia y ejemplos de mujeres que trabajan en el ámbito de la ciencia y la tecnología, como los que vamos a tener hoy oportunidad de escuchar. Vamos a escuchar a Estíbaliz Díaz, a Nagore Garmendia, a Lore Zumeta, a Maya Vizcarruénaga, todas ellas pues moderadas por Mariluz. Tenemos que tener en cuenta, además, que partimos aún de una concepción androcéntrica del conocimiento considerado científico. Hay que incorporar, por tanto, una dimensión de género a la investigación, a la ciencia, para que, entre otras cosas, en este campo quepan todas las personas y quepan también todos los ámbitos de la vida, desde los relacionados con la productividad hasta los que tienen más que ver con el cuidado de las personas. Pero además del factor que mencionaba Itziar de elección de estudios y el de la concepción androcéntrica de las materias de ciencia y tecnología que os decía, hay que tener en cuenta más factores a la hora de analizar este fenómeno, como por ejemplo las dificultades que tienen las mujeres en el mercado laboral. Necesitamos que se corrijan los mecanismos de promoción, de evaluación, que pudiendo parecer neutros, lo que hacen es discriminar colateralmente a las mujeres en el ámbito de la investigación académica y en su promoción profesional. Hace falta, pues, remover estructuras, hace falta, pues, renovar caminos,
descubrir nuevas vías que nos permitan dar una respuesta adecuada a los desafíos que tenemos delante. Y para ello necesitamos las políticas de igualdad también en el ámbito de la ciencia y la tecnología. Sin duda son nuestro instrumento de transformación para mejorar y para conseguir una sociedad más justa y habitable. Beste barik, eskerrik asko, eta espero dut gaurko jardunaldia opara baizatea. Eskerrik asko Izaskun zure hitzengatik. Eta orain bai hasiera emango diegu mahai inguruari, beraz, mesedez, Amaia, Nagore, Lore. Bueno, esti oraintxe batuko da guregana. Gaur, ohore bat eta aukera ezin hobea daukazue, lau profesionalekin hizketan jarduteko, ditugu gurekin Amaia, Lore, Nagore eta esti oraintxe batuko dana. Parkean lan egiten duten lau profesional dira, zientzia eta teknologiarekin zerikusia dutenak. Beraz, beraiekin hasiko gara hitz egiten eta gero bai, bukaera partean eskatuko dizuet, zuek dituzuen zalantza, kezkak edo komentarioak plazaratzeko, bai? Beraz, edozen zalantza badukazu elkarrizketaren zehar, gorde eta bukaera aldean konpartituko duzue, bai? Como os decía, vamos a hablar ahora, entablar una charla, una conversación con estas 4 profesionales de la ciencia y la tecnología que trabajan en los parques tecnológicos de Euskadi, concretamente en el de Vizcaya. Entonces, les voy a pedir, orain laburki, kontatu zer egiten duzuen, zuen lanean, zuen arlo profesional edo personalean, eta baita ere nola heldu zarete horietara, ezta? Edo zu estizu hasi zaite? Bueno, ni estudian naiz eta lan egiten dut Astin, Gernikakoak zaretenez, ezagutuko duzu Sukarrietan dauka egoitza, Txotxarramendi Irlan, Gaidaren aurrean, oso leku polita bai. Eta, bueno, nik biologia ikasi nuen, Leioan, eta gero, 3. mailan nengoela, hor ikusi nuen eskaintza bat, jartzen zuela ekologia laborategian, laguntzaile moduan, ia zerbait sartu nahi bazen, ez? Egia da, biologian neska gehiago daudela, emakume gehiago daudela ikasten, baina gero, biologiaren barruan dauzkagu 2 talde bezala, laborategiko lana eta landa lana. Eta batez ere zuen emakumea laborategiko lana egiten, biokimika, botanika, mikrobiologian, baina landa lana egiteko oso emakume gutxi zeuden. Zaltu nintzenean, emakume bakarra nintzen, ez? Orduan, hor, hasi nintzen laguntzaile moduan, baten ginen hilabetero lagintzera Oka ibaiara, edo hemen Ibaizabal ibaiara, Zodean batean, todoterreno batekin, ez? Eta, bueno, gero nik neuk egin nuen tesia, larga pedagogikoetan, Erdin, Antxoa eta horrelako gauzetan, eta gero, Astin hasi nintzen lanean, hasieran hasi nintzen zuek oso gazteak zarete, baina Prestiz itsasontzia ondoratu zen, itsasontzi bat 2002an, eta hor bota zuen txapako tepila, horren ondorioak ez duten bat aztertzen, eta gero hasi nintzen gainbirarekin lanean, eta, bueno, ibili naiz buki ozeanografikoetan ikertzen, eta, bueno, zorionez gero eta emakume gehiago gara landa lana egiten duguna, izan ere Astin plantillaren erdia baino gehiago emakumeak gara, baina falta zaiguna da gora goiztiriztea. Gero eta gehiago gara, baina oraindik badaukagu ermuga bat goiko postuetara. Y es que Nagore, en tu caso. Sí, yo soy Nagore Garmendia, soy doctora en Ingeniería Física por la Universidad del País Vasco, en Leioa, y soy física, estudié ciencias físicas. Cuando acabé la carrera empecé como becaria en un centro tecnológico, en el departamento de acústica y edificación, y empecé a estudiar distintos materiales para edificación, hacía mapas de ruido para reducir en ciudades, en Bilbao, hacíamos medidas de cuando edifican una casa tiene que tener un aislamiento, en bares, en pubs, bueno, un poquito de todo. Luego, pues yo había estudiado la rama de electrónica, informática y automática y quería, pues bueno,
quería hacer algo distinto y encontré trabajo en Madrid diseñando satélites, que me ha gustado siempre la astronomía mucho y dije, bueno, pues voy a probar en Madrid a diseñar satélites para que nos funcionen los móviles muy bien. Y estuve allí 5 años y pues te cambian las prioridades y quería regresar pues con mi familia y cerca pues de mis amigos. Y entonces me puse en contacto con mis profesores de la universidad y me dijeron que podía empezar a trabajar en contratos de investigación en la universidad. Y dije, ¿por qué no? Pues bueno, trabajé en diseño de telecomunicaciones móviles, distintas formas de transmitir datos y empecé a sacarme la tesis bastante mayor, que la gente generalmente la tesis la hace después de la carrera. Dije, bueno, mientras también empecé a dar clases en la uni, en prácticas y a dar clases en algún máster. Mientras daba clases conocí a un científico que estaba trabajando en un proyecto para diseñar acelerador de partículas, que suena así muy esotérico, y me dijo a ver si me apetecía meterme en ese proyecto. Y dije, suena súper interesante, algo nuevo, y dije, ¿por qué no? Pues vamos a probar. Y entonces empecé en el 2008 y llevo ya 13 años en una empresa aquí que se dedica a diseñar componentes, sistemas para aceleradores de partículas, que diréis, eso es súper lejano, ¿para qué sirve eso? Igual os suena el CERN o Big Bang Theory, que es la serie esa que trabaja en un acelerador de partículas, pero que se puede utilizar para experimentos científicos del universo y demás, pero realmente también se utiliza para diseñar nuevos materiales que utilizamos en nuestra vida cotidiana, desde empastes más seguros, desde que los móviles cada vez son más potentes, ordenadores supercuánticos, aviones más seguros, detergentes más eficaces, en arqueología. Pues las baterías de litio, esas que tenéis que los móviles os duran un montón, pues también son gracias a nuevos materiales que se han estudiado, en sanidad, sobre todo en medicamentos, en tumores, o sea, hay un montón de aplicaciones. Y yo soy la responsable del laboratorio de alta frecuencia, que nos dedicamos eso, pues a diseñar, luego fabricar, testear. Integramos todo y la verdad que está muy bien porque trabajamos un equipo muy distinto, ingenieros mecánicos, ingenieros de control. Es muy importante el trabajo en equipo, me permite viajar y luego cuando superas un reto pues te da una satisfacción personal importante. Entonces, pues bueno, la investigación es durilla, pero te da muchas satisfacciones personales. Gracias, Nahore. Como veis también de lo que empiezas, ¿no? Cómo va evolucionando y cómo va cambiando la carrera, como decía Itziar, pues la elección de los estudios es un hito, pero que luego la vida no se sabe por dónde te lleva, ¿no? Sí. Muchas gracias. Lore, zure kasuan? Bai, kaixo guztioi, ni Lore naiz, Lore Zumeta, eta bueno, ez dakatain esperientzia luzea, baina kontatuko dizuet pixka bat zer ikasi duten eta zer ari naizen orain egiten. Nik ikasiet matematikako gradua EHUPV-en, eta gero matematika ikasi ondoren, master bat egitera joan nintzen estatistika aplikatua eta ikerkuntza operatibaren inguruan. Ze, bueno, matematika, igual, zuek orain ikusten dezuen matematikan, dana dira kalkuloak, eragiketak, integralak, eta hor badago, baina matematika askoz zabalagoa da, eta karrerako azkenengo urtean, bi aukera bezala nituen, matematika teorikotik eta abstraktotik jun, edo zerbait aplikatuago ikusten dena gizartera aplikatuta dagoen arlo batetik joan, eta niri ikusi nun hori gustatzen zitzaidala, benetan ikustea nire egunerokoan edo nire ingurukoetan eragina daukan zerbaitetan lan egitea gustatuko litzaidakeela matematika aplikatuta, ze matematika gustatzen zait, eta hori dela eta aukeratu nuen estatistikaletik joatea. Eta gaur egun ikerketa zentro batean nago doktoretza egiten, nire solaskideak esan dute doktoreak direla beraiek, ni nago pauso horretan doktoregotza egiten, eta esango dugu erdian, gutxo gara erdian nago, eta beste erdia falta zait doktoretza bukatzeko. Ikerketa zentroa da BCAM, Basque Center for Applied Mathematics, Bilbon bertan dago, Bilbon zentroan agian bere paretik pasazarete, Alameda Mazarredo aurrean, eta bueno, BCAMen bertan ikerlari asko daude, ez bakarrik matematikariak, matematikariak, ingeniariak, fizikariak, biologoak ere bai, espezialitate askoko jendea, eta nik nire tesian
aplikatzen dut matematika edo hobeto esan da estatistika ulertzeko kiroleko lesioak. Nola futbolean gertatzen diren lesioak batez ere, eta nola ze arrisku faktore dauden, saiatzen naiz nire eredu estatistikoak aplikatuta, ikusten ze arrisku dauden kiroleko lesioetan. Eta ulertzen mekanismo lesionala nolakoa den, eta ze eratara afektatzen duten faktore hauek mekanismo lesionalean. Eta bueno, honen helburua izango litzateke gero erabakitze prozesuetan bai adituentzako medikuak, fisioterapeutak, erreadaptadoreak, hauentzat osagarri izatea, lagungarri, eta batez ere diseinatzeko prebentziozko lesiorako prebentziozko ariketak edo. Eta horretan nabil lanean nire doktoregoko tesian. Eskerrik asko, Lore. Imaginatzen zenuten... Bai? Imaginatzen zenuten matematika ikasi eta kirol lesioetan lan egitea? Hasiera batean lotura bitxia dirudi, baina bai zientzia, teknologia, matematika ikasiz gero arlo guztietan lan egin daiteke. Beraz, kasu hemen daukagu adibide polit bat. Amaia? Bueno, egunon guztioi, ni Amaia Bizkarguenaga naiz, eta egiten dut lana Itelazpin, hementxe ondoan dago, 101 eraikinean, ondoan, hemendik 1 metrora. Eta Itelazpi, hitzak adierazten nahi duena da irrati telebista azpiegiturak, bale? Gu gara sozietate publiko bat, eta egiten duguna da, batez ere, kudeatu Euskal Autonomia Erkidegoan dauden telekomunikazio azpiegiturak. Mendietan ikusten ditugun dorre eta antena horiek, hemen inguruan Ganeta, Oiz, Bilbon bertan Banderaz, zuen inguruan, Gernika inguruan, Oiz askotan ikustiko zenuten, ez? Horiek dira igual handienak, horrelako 250 inguru azpiegitura kudeatzen ditugu. Eta azpiegitura horietatik egiten duguna da telekomunikazio zerbitzuak eskaini. Adibidez, EITB-rentzako, bere irrati eta telebista seinalea etxe guztietara eraman, edo antena edo azpiegitura horietan terpe zerbitzu eman telekomunikazio operadorei, Itelazpin zerbitzu desberdinak eskaintzen ditugu horren inguruan. Nik ikasi nuen telekomunikazio ingenieritza, Bilboko ingenieritza eskolan, nik ikasi nuenean deitzen zen Escuela de Ingenieros, bere garaian, hain dela urte batzuk izen aldatu zioten, eta berez ingenieria eskola ingenieria deitzen da orain, behar dan bezala, noski. Eta, nik ikasi nuenean, ginean, egia da telekomunikazio bazala, ez dut esango berria, baina bai zan karrera nahiko hasi berria zen, eta, nire garaian, gutxi gora bera, erdia eta erdia egongo ginean, emakumeak eta gizonak, ikasten. Baina, egia da eskola horretan, industrialak eta hola, beti euki duela, perfil maskulinoagoa edo esan dezakegu, eta hori garai hartan suposatzen dut, aldatzen joango dela, eta hori da asmoa, ezta. Itelazpin, komentatu nahi nun, gu departamentu teknikoan gara 9 teknikari, horietatik arduradunak 6, eta 6 horietatik, aipatu nahi nuke, nirekin beste emakume batek egiten duela lan arduradun bezala, bera obratako arduraduna da, obra eta ingurumena, eta ikasi zuen bide, ubide eta portu ingenieritza. Eta, gure lana asko da, edo gure lana teknikoa da, adibidez niri mendia asko gustatzen zait, eta ahalbidetzen dit mendira asko irtetzea, eta pixkat konpaginatzea bulegoko lana eta mendiko lana, ez? Ni gaur egun naiz Tetra zerbitzuko arduraduna, Tetra da telekomunikazio zerbitzu horietako bat Itelazpik eskaintzen duena, erakunde edo entidade publikoei komunikazio kritikoak egin ahal izateko sarea, da Tetra sarea, eta gure bezeroak dira, edo izan daitezke, diputazioak, bertako basuitzaileak, edo
edo Bilboko metroa, ur partzuergoak, datu edo agotzeko komunikazio kritikoak behar dituzten zerbitzu horiei, tetra bidez ematen diegu albideatzen diegu komunikazio horiek egitea. Gutxi gora bera, hori gero jarraituko dugu suposatzen dut komentatzen. Eskerrik asko, Amaia, sarrera bezala oso interesgarria, ikusten duzue oso perfil eta profesio anitzak ditugula hemen, ezta? Hemen gaur publikoan dakaugu 14, 15, 16 urteko neska mutila, eta jakin nahiko nuke beraien adinean aurretik edo beranduago zerk motibatu zintuzten zuek edo nork inspiratu zintuzten bide hori jarraitzeko, ez? ¿Qué os motivó, quién os motivó, quién os inspiró, quién os animó a dar los pasos para estar donde estáis ahora, ¿no? Zure kasuan? Niri egia esateko dena gustatzen zait. Batzuk esaten dut ezak zer aukeratu zer gustatzen, niri kontrakoa dena gustatzen zait. Baina, hor eukin nituen oso naturzientzia eta biologia irakasle ona, eta azkenean nik uste dut hori izan zela motivatu nituena, ez? Gero egia da izan zela nahiko kuriosoaz, ubi nengoela jaukera egiteko, deuskura erakontatu ditzen zuzen bidea egiteko, zuzen nahi nuen baita igual abogada feminista, hor neuka, aukeratu nuen hori, baina egia da, erabaki nuenean biologia egitea, izan zen, eukin nuen kontrako handia, alde batetik nire biologia irakaslearak esaten zidan nola zoaz, biologia ikastera, nire gurasoen aldetik ere izan oso pozik, nota honak nituen eta ematen zuen nota honak eukitzekotan, esaten, telekonzertueko notak nituen, esaten ulertzen nola botako nuen nire etorkizuna maldan bera biologia aukeratuz, ez? Horren zentzu horretan, komentatu nahi nizuena da, behar ditugu ingeniarionak, baina ere behar ditugu biologonak, kazetarionak, abokatunak, orduan superargi baldin badaukazue zer izan nahi duzuen, aurrera joateko. Hori bai, egia da, nirekin ikasi zuten gehiengoek ez dutela biologian lan egiten. Orduan, horrelako zer aukeratu izatekotan, izan behar zara ona, eta baina oso motibatuta bazaude, lor daiteke horretan egitea, ez? Hori bai, nire kasuan aukeratu nuen, baina ez neukan zalantzarik gain nintzela ingenieritzek egiteko. Nik uste dut gaur egun dagoen arazoa batzutan da, batez ere nesken kasuan, zalantzetan jartzen duzuela gai zaretela, ez? Orduan, ez dakit, galdetzen badizuet, hemen zaudetenen artean, ez dakit zenbatek oso goiz da galdetzeko, aukeratu duzuen zer egin, baina adibidez mutilei galdetzen badiet, nortzuk, zenbat mutilek daukate argi, ez dutela zientzia egingo. Bale, 5, eta zenbat neskek daukate argi ez dutela zientzia egingo. Ondo. Nahiko parekatuta. Osea, ondo dago. Esedez. Esan nahi nuena da, askotan esaten digutela, nik ez dizuet esango zer egin behar duzuen, baina batez ere, eta neskei zuzenduta, ez baduzue zientzarik egiten, ez dadila izan gai zaretela zalantzan jartzen duzuela. Mundu guztia ez da gai edo zer egiteko, hori ere egia da, ez dugu esango mundu guztiak egin dezakela, baina argi dagoela mutilak bezain gai zaretela zientzia egiteko, edo teknologia. Bai, hori oso mezu garrantzitsua da, ez? Azkenean norberaren gaitasunaren konfiantzan eduki behar duzue, eta hori gustokoa badaukazue eta jarraitu nahi baduzue bide hori, ez dik esan bezala, aurrera, eta beti esaten du, horrelako jardunaldiak dira, zientzia eta teknologiara hurbiltzeko eta hobeto ezagutzeko. Gero aukeratu zuek egin nahi duzuena, izan daiteke zientzia eta teknologia edo ez, baina askatasunez aukeratzea. Eskerrik asko, Esti. Pues yo, como la mayoría de vosotros, no sabía lo que quería hacer. Se me daban bien las matemáticas y la física, me gustaba. Y en el segundo de bachillerato vuestro, que antes era COU, pues tuve un profesor de matemáticas buenísimo, que explicaba fenomenal. Y era muy exigente, muy duro, y entonces
antes no teníamos tantas ayudas que os explicaban los tipos de carrera, íbamos totalmente a ciegas, acabábamos y pues bueno, si sacabas buenas notas, en nuestra época era el teleco, lo que estaba de moda por luego la salida profesional. Y entonces pues me asesoró un poco, en casa me han apoyado siempre lo que quería hacer, me dijeron haz lo que quieras, por supuesto, y hablé con este profesor, me dijo, yo te recomendaría hacer algo matemáticas, físicas, y dije, bueno, le pregunté a él un poco a ver qué me recomendaba y me dijo que la física tenía mucha matemática, pero que era más aplicada. Y dije, bueno, pues voy a probar. Y luego mi hermana, tengo una hermana mayor también que era física, y entonces hablaba con ella y me decía, pues yo ingeniería, hablábamos a ver pues un poco de qué, porque es que no tienes ni idea realmente de lo que se estudia y a lo que te puedes dedicar. Ahora tenéis estas oportunidades donde os explicamos tipos de trabajo. Antes no existía, tenéis orientadores. Yo recomiendo preguntar muchísimo, intentar probar extraescolares de robóticas y esos de ciencias, porque dentro de ciencias hay muchísimos campos que son totalmente distintos, que hay un montón de oportunidades y entonces, pues bueno, cuanto más probéis y más preguntéis y más sepáis, pues os podéis enfocar a distintas cosas de ciencias. Independientemente, creo que luego, que como ha dicho Izaskun, tenéis que hacer algo que os guste, se dedica mucho tiempo y es súper importante que te sientas a gusto. Y luego que la vida te da muchísimas oportunidades. Las ciencias te puedes dedicar, se puede aplicar a todo, o sea, a todo. O sea que, vamos, os animo a tener tiene una visión global y muchísimas aplicaciones. Gracias. Sí, totalmente de acuerdo. Preguntad en vuestro entorno, descubrid, mirad, porque hay muchas posibilidades que no conocéis y es normal. Pero bueno, pues mirar a ver qué hay por ahí. Lore, zure kasuan? Bai, nik ere antzera, komentatu dutenan antzera, ez neukan oso garbi, gian zue baino edade pixka bat gero iristean, batxiergoan edo nondi joko nuen, beti gustatu izan zait, ikastea gustatzen zitzaidan, hori egia da. Eta matematika gustatzen zitzaiten, baina hizkuntzak ere bai. Eta, nik egia esan, bai egin nula zalantza, enekin matematika ingenieritza zer ikasi, eta, matematika nahi dut, baina gai izango naiz, hori nik manuen kezka hori, Eta asko lagundu zidan, egin nuen jendean esperientziak entzutea, jende desberdinak hitz egitea, karrera ikasi duna, ate irikitara joatea, eta, bueno, adibidez, nire ama irakaslea da, baina lehen hezkuntzan, zue baino txikegoko jendean irakasle, eta nire amak zaten zidan, ni nire garaian matematika gustora ikasiko non, baina, bueno, etxean, bostan nahi arrebazian, eta ez egon dirurik ikasteko, eta magisteritzara joan nintzen. Ezin zuten ikasi, eta animatzen zidan ikasteko eta ere bai, da nijo, baino, ez da oso zaila izango. Hori banuen kezka hori, eta ona nintzen, enitzen txarra. Eta jendearekin hitz egin da, esperientziak entzutea eta horrelako elkarrezketak izatea, horrelako tokietara etortzea eta oso ondo dago eta komendatzen dizuet. Eta pixka bat ona modu naturalean iritsi naiz, jo naiz egiten, suerte aukidet, apoiatu naute familian nahi dudana egiteko eta ez dut inongo trabarik izan. Eta, nahiko modu naturalen iritsi naiz ikerketara. Eskerrik asko, Lore. Amaia? Bueno, nire kasuan, nik ere ez neukan guztiz argi, hori, 17-18 urte Euskanean zer egingo nuen, baina azkenan erabaki nuen ingenieritza, bai neukan bastante argi, ingenieritza izango zala, eta iruditzen zitzaidan zabaltzen zizkidala pixka bat aukera desberdin asko. Eta hori garai hartan bastante mugatua zegoela, industriala, teleko hasi berria, eta bueno, orain dauzkazuen aukerakin ez dizuet esan nahi. Osea, dauzkazue pila bat espezializazioa hasieratik aukeratzeko modua, eta bueno, horrek irakitzen dizkizue pilo bat, zuen gustuen arabera edo zuek zer gustatzen zaizuenaren arabera, edo zein arlo tekniko aukeratzeko. Baina nire kasuan, más o menos bai neukan argi ingenieritzan bat izango zala, eta nire etxean, nire neba nagusiagoa, 2 urte nagusiagoa, telekon hasi izan, eta ez da non, nire bai, hasiko naiz. Gustatzen zitzaidan lehenengo urtetan ikusi nuena nola ari izan, eta egia esan nik ez dut inoiz pentsatu ez naizela kapaz izango. Hori nire burutik ez da inoiz pasau.
Orduan, bueno, hasi nintzen telekomunikazioetan, ba hori, pixka bat jakin gabe zehazki irrati komunikazioak izango ziren, telematika izango zen, edo, baina, bueno, pixkat, hori jakinda bide desberdinak eukiko nituela. Gero, karrera egiten zoazenean, ba, gustatzen zaizkizu gehiago gauza batzuk, nire kasuan irrati komunikazioak izan ziren, eta pixka bat hortik joan zan gero nire bizitza profesionalare bai, ez? Hasi nintzen irakasle moduan Mondragon Unibertsitatean, bai irakaskuntza alor horretan, bai ikusten nuelako ere bai aukera, erakutsi eta nik ere asko ikasteko, orduan egon nintzen urte batzuk unibertsitatean, eta gero nirekin ikasitako lagun batek, emakume batek ere bai, nahiarak deitu zidan egun baten, eta esan zidan, Itelazpin proiektu berri batekin hasiko gara, tetra komunikazio sarearekin, eta pertsona bat behar dugu. Eta, bueno, irakaskuntzan egon ondoren denboratxo bat, zan guazen probatzera ber enpresa mundua, eta, bueno, pixkat aplikatzera ja konkretuago nik ikasitakoa, ez? Eta, bueno, orduztik Itelazpin nago. Baina, bueno, nik uste dut, orain dakazuela, nire kidek esan dutena, ez? Gure garaian zegoen, ez dut esango mugatuago, edo ez zegoen hainbeste aukera. Osea, ziren, danak ziren industrial, teleko, empresarial, biologia, matematika ere pixka berezitxoa zen, baina orain, dauzkazu pila bat, egon izenan ikusten gidak prestatu dituzuenak, eta gainera jartzen dizuete, ze aukera daukazuen gero lan egiteko segun eta ze ikasten duzuen, orain daukazue 1000 aukera eta gomendioa esan duguna, osea, norberak pentsatu dezala, zer gustatzen zait niri? Niri gustatzen zait pila bat mendia adibidez, eta hori ere bai pentsatu nuen, niri lanean pasatzen ditugun ordu guztiak, pentsatu, zure bizitzaren erdia baino gehiago zaude lanean. Eta, albadut konpaginatu, noizbehinka mendira noala, nire lana bertan pixka batera dagoelako, nahi baino gutxiago noa, egia da, bulegoan daukat lan gehiena, baina, hori ere faktore bat da, orduan, pentsatu behar duzue, zertan pasatu nahi dut nire denbora. Eta, gaur egun dauzkazue, 1000 aukera, eta teknologiaren barruan, eta zientziaren barruan, ez dizuet esango, milioika. Osake, hori da pixka bat gomendioa. Ez mugatu zuen burua, osea, nahi duzuena ikasi dezakezue gaur egun, orduan mugarik ez dago. Hori da pixka asko. Batzuk igual pentsatuko dute aukera larrek dituztela eta ezakitela nuni jo, Bueno, ikusten duzuen bezala hemen, argi ezekan inor, hau da, zalantzan daude kasu askotan, hori denbora aurrera joan, erabakiak hartu behar, baina asko ez daukate argi, zuek agian batzuk ere argi eukiko duzu zer egin nahi duzuen, eta beste asko zalantzan egongo zarete, baina ikusten duzuen ez, baita ere normala da, ez da? Bueno, orain hori baita ere beraien gane pentsatzen, zer jakin izaneko zenukete beraien adinean? Zer dakizue orain, edo zer joan zarete deskubritzen zuen profesioei buruz, eta aurretik ez edekitena? ¿Qué os habría gustado que os contasen sobre vuestra profesión? ¿Qué habéis descubierto? Que sabéis ahora que habéis contado esto, ¿no? Bueno, alde batetik daude ikasketak eta gero dago lana. Eta batzutan nahiko ezberdinak dira. Esan nahi dut, karreran ikasten duzuna balio dizu lanerako, baina puntu bateraino, ez? Gero lan egiteko beste trebetasun batzuk behar dituzu, ez? Eta zentzu horretan, Itxarre komentatu du hori dagoen banaketa letra eta zintzen artean, niri ez zaidala asko gustatzen. Azken, niretzako dira humanidades esaten zaiona, ez? Eta orduan, ni lanean orain nagoela, igual ikasi nuena baino, beste trebetasun batzuk dira garrantzitsuagoak. Adibidez, taldean lan egitea oso garrantzitsua da, jakin behar da. Ni orain naiz, adibidez esan naiz, koordinatzailea, Europear proiektu batena psikologiaren oso garrantzitsua da, jendearekin lan egiteko super garrantzitsua da, ondo idazten jakitea, zen nire orain, adibidez, ertzen zaizkit ikasleak tesia zuzentzeko, eta nik daukadan arazoa ez dakitela. Orain adibidez, oso garrantzitsua baita ere, geroz eta lotuagoak daudela gauza batzuk, zientzia batzuk beste batzuekin. Orain gu daude datu pila analizatzen, modelo matematikoekin, orduan hastin gaude fizikariak, matematikariak, modeladoreak, baina hori, igual nik baino beto egiten dute, modelo matematikoak eta ez dakiz zer, baina ez dakite idazten.
Eta hori oso garrantzitsua da, bai, beraz, naiz eta zientziak edo letrak ikasi, ez ahaztu besteak, esan nahi dut. Zientzia egiten baduzue, jakin behar duzue idazten. Osea, txostenak egiten, artikuluak publikatzen, gero, jakin behar da ondo komunikatzen. Orduan, bueno, noski ingelera ezinbestekoa da, orduan, ez ahaztu guzti hori. Ez esan, nik zientziak egiten ditut eta ahazten dute ez, orduan. Bai, unibertsitatean ikasten duzuna oinarri bat ematen dizu, baina jarraitzen dugu ikasten, eta ikasten, eta ikasten, eta ikasten, ez? Eta nire, adibidez, nire tesi zuzendariak, bere tesi egin zuen makina de eskribir batekin eta kuaderno milimetratu batekin grafikak egiten, ez? Nik gero ikasi behar izan nuen programa batzuk moldatzen. Orain dauden programak ez daukate zer ikusirik, iten kasi behar izan dut, ez? Orduan, lan egiten ikasten da. Eta ematen dizuna, eta oso garrantzitsua da baita ere, ze eremu zabala daukan. Orduan, ni orain nabil jasotzen formakuntza, talde lana nola hobetu eta horrelako gauzoetan, biologiarekin zer ikusi gutxi daukana, ez? Orduan beti, eduki behar duzuela burua, ez dakit, zabal-zabal ikasteko prest, eta oso eremu ezberdinetan ikasteko gogoekin, eta beti ez mespresatu letrak esaten dena, ez? Ze behar dituzue, baita ere eta oso garrantzitsuak dira. Bai, jakintza teknikoak lanbide heziketa batean, edo unibertsitate batean ikasten direnak oinarriak dira, baina esan bezala, gero beste kompetentzia asko behar dira egunerokotasun horretan, ez? Eta zorionez, kompetentzia guzti horiek bizitzarekin garatzen eta ikasten doaz, ezta? Oso ondo. Sí, pues yo estoy prácticamente de acuerdo. Iba a decir que, aunque seamos de ciencias, para entender bien tienes que tener un dominio del lenguaje tanto de escritura como de lectura, porque por mucho que seas muy bueno en ciencias y no entiendes los documentos, luego el inglés, idiomas es súper importante y hasta a nivel personal quieres viajar, hacer un viaje en ciencias, el campo es en inglés, muchos documentos o libros ya solo de temas específicos necesitas el inglés. Luego hay un estereotipo de que la gente de ciencias, pues a veces, bueno, en su día a mí me han llegado a decir, pues si eres normal y estudias física. Eso lo he oído bastantes veces, cosa que decía, pues no sé por qué. Pues de que no somos sociales o no nos gusta el deporte o yo qué sé, no sé qué estereotipos, sobre todo en el pasado. Ahora yo creo que se está rompiendo bastante, pero en el pasado sí había más estereotipos y el trabajo en equipo es fundamental. Ahora yo creo que el nuevo sistema educativo se enseña a trabajar por proyectos, trabajo en equipo, que a veces yo cuando estudié nos enfocábamos solo en herramientas técnicas y las herramientas humanas son súper importantes en cualquier trabajo. Luego, gestión también, o sea, pues cuando trabajáis en equipo, pues ya veis que con equipos son más fáciles, otros más difíciles. Y un poco, pues lo que ha dicho ella, o sea, que es muy importante, no olvidéis las letras, a pesar de que sean ciencias. Sí, yo quisiera añadir que creo en los estereotipos que dices que Big Bang Theory, yo sé que os encanta, pero para mí ha hecho mucho daño en cuanto a estereotipos, porque los científicos que aparecen ahí son freaks, todos. Sí. Las mujeres que aparecen, si son científicas, son freaks y visten mal y son feas. Y la que es guapa es tonta, ¿no? Entonces, yo creo que nos parece muy moderno y muy guay Big Bang Theory, pero desde el punto de vista de los estereotipos creo que ha hecho mucho daño. Y que, sin más, también deciros que, bueno, yo participo en un programa que lleva la Universidad de Deusto de mentoras. Se me inspira, de hecho, creo que igual hasta fui mentora de alguno de vosotros aquí en el Instituto de Guernica. Y en ese sentido es muy importante, yo he sido mentora en el colegio de mis hijos y creo que es muy importante que vean que las que hacemos ciencia no somos freaks ni nada, que puedes tener una vida, porque antes nos han vendido mucho la vida sacrificada y que tienes que renunciar a todo y que ya solo no, podemos tener una vida normal si es que existe, lo que es una vida normal, que no lo tengo muy claro. Pero, o sea, que no penséis que pues, si dedicáis a la ciencia, si soy investigadora tengo que renunciar a todo. No. Somos madres o no, guapas, feas, o sea, que hay de todo tipo de investigadoras. ¿Tenéis alguna idea preconcebida sobre cómo es una persona que se dedica a la ciencia y a la tecnología? ¿No? Con bata, ¿no? En el laboratorio y sin hablar con nadie, yo creo, delante del ordenador. Totalmente distinto. Todos esos estereotipos, como veis, pues somos
gente normal, yo siempre digo también entre comillas, ¿no? Pues hay de todo como en todos lados. Lore, ¿qué les Oba, dirías? Nei, gustatuko litzaidake igual zuen garaiko nik gertuago izatea zientzia edo zenik oso urrun ikusten nun zientzia, esan dituen estereotipoak ere bai, zientzia da laborategian, bata batekin, baina orain, bidea egiten ari naizen bezala, ikusten dut zientzia edo zerren atzean dagoela, eta nik uste gaur egun ere pandemiagatik ere bai, pandemiak gauza txarrasko eukitu, baina alde honetako bat da zientzia presenteago daukagula da zientzian abantaiak eta zientzian beharrezkotasuna ikusi dugula, eta azkenean ni zuen adinean igual ez nintzen konturatzen matematika edo zer atzean zegoela, edo adibidez, ez dakit, botila dolata honen atzean zientzia dago, zilan atzean ere bai, eta, gu laurok ere espezialitate desberdinetakoa gera, baina aman komunean, gauza asko ditugu da, pixka bat jasotzegatik bai esan dutena, zientzian ze garrantzizkoa den talde lana. Nik igual imaginatuko nun, zientzia egiten dula pertsona oso listo, inteligente batek eta horrela, baino, keba, ez. Osea, hau ez da horrela, edo zeinek aldu egin, benetan gustatzen balin bazaizue jarraitu eta edo zeinek balio du. Benetan pasia balin badezue, kuriositatea, segi, eta hori adibidez, nik nire doktoretzan, gaitasunetako asko oso garrantzizkoa direnak komunikazioa idazten jakitea da, ze azkenean nik nire emaitzak komunikatzeko gai ez banaiz, horrek ez du ezertarako balio. Eta lan egin behar dut ere bai, nik ditut dato batzu, baina dato horrei esan nahi eman behar diot, eta nik ez dakit ezerrez kirol medikuntzari buruz. Zertxo bai, baina benetan mediku batekin alderatuta ez dakit ezerrez. Orduan, nik egoten naiz egunerko parte handi bat, ordenagai horren aurrean, programatzen, kodigoa, bestea, esatea niri, nahi oso ondo etortzen zait, aditu batek esatea, aldagai hau guretzako hau esan nahi du, eta beharrezkoa da, eta hori talde lana, garrantzi handi. Eta taldean hitzetan, ez da? Taldeak desberdin eta perfil desberdinikoak. Nik behar bada, komentatuko nuke, guke erabaki behar izan gendunean, aipatu duten bezala ez geneukan informazio gehi, eta igual nik baineukan, edo uste nuen, aukeratzen nuenean karrera bat, baina mugatuta nengola, bai lana, edo bai nire bizitzaia hori izango zela, neukan bizkat ideia hori, eta konturatu naiz urteetan zehar, ez aipatu da, zure ikasketak batzuk izan daitezkela, baina bai ikasketa prozesu hortan edo gero lanean hasten zarenean ez zaituela mugatzen. Ikasketa karrera bat aukeratzeak egiten zaitu aberaztu, baina gero zuk badauzkazu beste gauza batzuk, beste inkietude batzuk, eta azkenan karrera horrak edo ikasketa horiek emango izute balioa gero irtetzen zarenean lan mundura aukeratzeko, daukazun bagaje horrekin, nondik jo nahi duzun. Orduan, pixka bat mezua da, ez kezkatu gehiegi zan nahi dut ez da edo hau, eta honek mugatuko nau nire bizitza guztian, ez. Aukeratu bai gustoko duzuena, baina ez kezkatu, porque bizitza luzea da, eta bizitza horretan edo urte horietan zehar zuen esperientzia guztiarekin, gero egin halko duzu edo mugitu halko zarete nahi duzuen alorretan. Nik neukan pixkat pertzepzio hori igual mugatuko nindutela, ikasketek eta ez. Azkenean gero gauza desberdinak egin ditzakezu ikasten duzuna zer ikusirik ez daukanik, edo baina esan nahi dut ez dizuela mugatuko. Orduan, ez kezkatzeko gehiegi. Batez zer importanteena da, zertan pasatu nahi dut gehien nire denbora, hemendik aurrera, eta zer aportatu nahi dut, zer egin nahiko nuke, urte batzuk barru lanera ateratzen naizenean, ez? Hori da, pixka bat. Eskerrik asko. Entzun ditugu zeintzuk ziren edo zeintzuk dira beraien kezkak bere garaian, ez da? Orain txanda emango dizuet zuei, zuen kezkak, zuen galderak zeintzuk dira? Ze galdera dituzue, lau profesionala hori egiteko? Venga, animatu zaitezte. Dakazue aukera paregabea.
Ezarete baten bat animatzen galdetzera, zalantzaren bat edo kezkaren bat. Zer jakitea gustatuko litzaizueke edo zertan sakonago azaltzea, zerbait? Ez da inor animatzen, bai? Galdetu lasai? Galderen badaukazu? Lehenengo hasten danean gero ja... Edozu? Bada jozu mitu. Hori, neska horri. Bai, a ber... Bai, galdetu lasai. Zure izena? Bianca, Galdetu. biologia marina ikasteko zenbat urte diz? En plan, gutxi gora bera. A ber, nik benetan ez nuen biologia marina egin, nik egin nuen biologia, normala, ez? Baina, karo, nik egin nuenean oso ezberdina zen, ziren 5 urte, ez? Orduan dago alde batetik egin alduzu biologia eta gero egin masterra biologia marinan, orduan izango ziren 6 urte, edo egin alduzu ciencias del mar, hori ez dagoela hemen Leioan, hori daukazue Cádiz, Canariasen, Valencia. Galician, Vigon, Zaragoza, Valencia también creo que hay. Valencian dago biologia marina. Igual sí, entonces Murcia, entonces no. Orduan, bidez bereinak daude, baina dena den, osea, esan nahi dut, nik egin nuen biologia normalan, orduan, lehen kontatu dizuet, ez? Ni sartu nintzen ekologia laborategian eta tesi egin nuen larbetan. Orduan, modu naiz eta biologia ikasi normala ere azkenean egin alduzu lan egin biologia marinan eta noiz bat erabakitzen baduzu, idatzi aztira, ze, hor daukazu aukera aztin tese egiteko, bekaria moduan sartzeko, eta behar bada etorkizunean, hor bukatzeko lan egiten, ni bezala. Betu, badakazu gonbidapena. Galdera gehiago? Venga, ze kezka dituzue? Irakaslea animatzen. Bueno, ni irakasle izan da ere, ikasleen zalantzak eta dudak ere baditut, eta, aipatu dituzue ze garrantzitsuak diren komunikazioa eta hizkuntza, ez? Eta horrekin batera niretzako oso garrantzitsua da komunikazio atalean pertsonen arteko harreman kalitatea. Nire galdera da, seguramente zuen ibilbide akademikoan eta profesionalean aurkitu dituzue mutil, gizon, laguntzaileak eta mutil, gizon, ez laguntzaileak, bai? Ze ezaugarri eduki dituzte zuen ondoan animatu eta lagundu egin zaituzten gizonek, eta ze ezaugarri izan dituzte kontrako papera egin dutenek. Familiarekin hasita, adibidez. Bueno, Es que no entendió la última parte de la pregunta yo. Nire aldetik tesia egin nuenean, oraindik ez nituen umeak, baina banuen bikotea, eta zentzu horretan ukatu zitzaizkion labadora pila ipintzea, baskari asko egitea eta barez. Gaur egun, nik, pandemia dela eta ez dut bidaiatzen, baina asko bidaiatu dut, ume txikiekin, eta nik uste hor, etxean nire familia ikusten dut lan talde bat bezala. Orduan, batzutan ematen du mesede bat egiten dagoela zenarra hori egitea gaitik, eta ez, nik ikusten dut lan talde bat bezala, nire kasuan bere lan errezagoa da. Ez du lan eramaten etzera, ez du bidaiatzen, orduan lan talde bat gara. Gero, lanean, zer gertatu zaidan? Lanean, gizartean bezala, badauzkasun mota guztietako gizonak. Badauzkazu macho alfa, deitzen dena, eta igual egia da, zientzan oso ugariak direla, ugariagoak, beste leku batzuetan baino, eta, lehen esan bezala, esaten izuna, astin, emakume gehiago gara, baina zuzendaritza postuetan, oraindik ez daukagu emakumerik, ez? Orduan, badaukagu borroka, noski, ni oso borrokalaria naiz zentzu horretan, eta gizon horiek mundu guztiak pentsatzen du berak daukana irabazi duelako izan da, ez?
bakoitzarentzat bere privilegioak ikustezinak dira. Gizon horiek ez dituzte ikusten privilegio horiek. Hor, zientzian badago gauza bat deitzen dena, ez bakarrik zientzian, la tijera deitzen dena, esan bezala unibertsitatean, emakume gehiago gara, nota hobeagorekin, baina denpora pasatu ala, ez gara heltzen izatera ez katedratikoak, ez zuzendaritza postuetara, osea, unibertsitatean holan, gehiengoa gara, baina gure presentzia gestien doa. Gizonena berriz, gorantza. Gizon batzuen jarrera da hori ikustea eta errekonozitzea errazago eduki dutena, baina gizon askorena da, pentsatzea ez, ni hemen goian nago merezi dudalako eta ez dut inolako errestasunik eduki, ez? Orduan, hor gabiltza, gero ni zehazki mugitzen naiz asko arrantzaleen munduan, mugitzen nahi nahiko gizonen munduan. Adibidez niri gertatu zitzaidan, ni hasi nintzenean hastin, enbarkatu behar nintzen arrantza ontzietan, ez? Arrantza ontzi horietan, emakume bakarra nintzen, ez? Eta joan nintzen lehenengo aldiz, esaten zuten, guri ez eman lanik, Ze mariatzen bazara urtsiko zaitugu eta gero ziren oso superstiziosoak eta esaten zen mujer a bordo mala pesca, ez? Horan, joaten zinen horra, pentsatuz, arrantzatzen ez badut, espero dut arrantzatzen ze bestela nire errua da, ez? Orduan, ikusi zuten ni ez nintzela mareatzen eta nire astiko lankidea bai, gizona zela, mareatu nahi daitezkela gizonak zine emakumeak, baina ikusi zuten gain nintzela, eta orduan gero superpozik zeuden, eta nahi zuten beti ni joatea. Arrantzalaren bizitza gogorra da, eta ematen nion zeo zer ez berdina, ez? Egia da, pizkanaka joan behar izan garela borrokatzen oso nekagarria da, eta batzutan esaten duzu, daukadan hau guztiak gehi beti hor, beti bilera guztietan eskualtzatu eta beti nekagarria da, baina egin behar da, eta gizartean bizala tokatu zaizkit mota guztietako gizonak, baina bai garrantzitsua da etxean lan talde bat izatea. Ze bestela, esfortzu guztia beti borrokan kanpoan, eta beti borroka barruan, hori oso nekagarria da. La última parte de la pregunta. ¿Con qué tipo de hombres nos hemos encontrado que nos hayan ayudado y que nos hayan ayudado? Pues yo me he encontrado, he trabajado casi siempre con chicos, más con hombres, me ha tocado, no sé por qué, pero tengo una experiencia curiosa que me mandaron en el doctorado, me mandaron a un curso a Alemania, a Frankfurt Oder, que estaba, y fui allí y llegué tarde, hubo un retraso, entré a una sala enorme, éramos 249 hombres y yo. Entré, entonces me dijeron, "The lady", y recibí un aplauso. Entre que llegué tarde dije, pues soy the lady, porque creo que no hay ninguna mujer más. Y me aceptaron muy bien, es que han pasado ya unos cuantos años, pero es que alguno me pidió que le pusiese el café. Estábamos en esto del café y digo, ¿qué pasa? ¿Tú no sabes, tú eres tan listo, estás haciendo un programa que no sabes usar una máquina de café? O sea, todavía hay gente que se cree que por ser mujer le tengo que preparar el café, porque yo estoy en un máster igual que tú. Todavía, yo creo que me ha pasado más en el extranjero, en algunos países que se suponen que están más avanzados. He tenido experiencias más de ese tipo en algún congreso y en esa me quedé realmente asustada y digo, ¿por qué me pides eso? Pero es cierto que salvo anécdotas así, pues cuando eres madre también a veces es más difícil, ya te ponen un estigma de a ver cómo vas a hacer el trabajo. Hay pero yo creo que las cosas están cambiando, gracias a Dios. En general, como he tenido que trabajar mayoritariamente con hombres, yo creo que sin querer ahora me he dado cuenta que vas desarrollando herramientas, tú misma te desenvuelves sin querer, pues para que ese tipo de hombres pues te afecten menos, porque es cierto también en alguna reunión si vas, hoy vienes con brillos, digo, yo no me meto con tu vestimenta, o sea, nosotras a veces se nos asume que a ti no se te ocurre, a mí no se me ocurre en una reunión criticar, o sea, decirle a alguien cómo va vestido. Yo porque iba con, pues no sé, pues alguna camiseta de brillos que está y me dicen, uy, aquí viene la brillos.
es una reunión, eso luego vas aprendiendo en la vida que ese tipo de gente desarrollas, las primeras veces te sientes un poco descolocada. Luego dices, bueno, ¿y tú qué vas desarrollando, digo, esas herramientas? Yo creo que últimamente ya no me ha pasado ese tipo, pero a vosotras sí os dicen, o a vosotros, porque a veces hay en distintos campos, yo creo que la ignorancia y seguir adelante como es la mejor herramienta para... Esto no estamos hablando de vestimenta ni de mujer, como han dicho, no estamos evaluando esto, estamos haciendo, aquí hemos venido a trabajar y a hacer una reunión. Entonces, pues bueno, os encontraréis de todo y no pasa nada, vosotras seguir adelante. Bai, bueno, nik ere. Bai, pixkat galderari lotuta ere, zer komunikazio batean eta jarreretan eta nire esperientzia laburretik, nik baloratzen dituen gauza dira errespetua, entzuten jakitea, eta, nik oso esperientzia laburra dakat, baina asko gustatu izan zait, lana rekonozitu diatenean, edo eskerrik asko ematea, horrelako detaiak gizon emakumen aldetikan eskertzekoa dira eta baloratzekoak, egiten dutenak komunikazio on batera matea eta lana bere bidetik joatea, eta gero baita ere, asko gustatu izan zait, galetu diatenean edozein gaien inguruan, baina nire iritzia ere galdetu diatenetan, zuk ze iritzi duzu, eta hori asko baloratu izan dut. Bai. Amaia, jarraitu. Bai, nire kasuan, familiatik hasita, hori, nik esan bezala nire neba hasi zan ikasten, eta nire gurasok, nire neba, inoiz, familian, noski inoiz ez dute inolako arazorik euki aukeratutako karrera edo dena delakoarekin. Gero, bizitza profesionalean, beti topatzen duzu, nagorek esan duen bezala, denetik dago, leku guztietan bezala. En telecomunicaciones probablemente también es un ambiente muy masculino. A ver, nire lana, ez dik esaten zuen bezala, lana egiten duten teknikari gehienak, nire, gure kasuan esango nuke danak, dira gizonezkoak, eta orduan, noiz behinka jo emaztara beraiekin, eta izaten zara normalean emakume bakarra, eta hola. Eta ez dut bereziki kasu konkreturik, baina baten nagorek aipatutako komentario horiek de te has cortado el pelo, edo gauza batzuk ja zure fizikoaren inguruan, ez direla, ondo, askotan, esaten dutela, ondo bezala, baina esaten duzula, ez dago beharrik. Esan nahi dut, ez didazu esan behar, gelitzen zaidala ondo hilea, edo, askotan egite dute, tradizioa, beraien ateratzen zaielako barrutik, eta batzutan, edo normalen borondate honez, ez, baina, eta borondate honez egiten ez dutenak ere badaude. Zure lana ez dutenak baloratzen, edo egiten dizutenak gaizki sentitzea, zeo zer gaizki ateratzen bada, edo horietakoak ere badaude. Borondate honarekin egiten duten horiek, bitu, azkenean konturatuko dira, ez dutela ondo egiten, eta aldatuko dira. Borondate txarrarekin egiten duten horiek, nik egiten duana da, pentsatu arazoa beraiek daukatela. Zan nahi dut, nik nire lana ondo egiten badut, eta nire nagusiak, lankideak, posikoa daude nire lanarekin, ez dait inporta beste pertsona horiek zer esan dezaketen. Esan nahi dut, euki dut suertea, ez dudala euki nire lanean eragin zuzena daukan pertsona batekin arazo hori. Baina, noiz benka gertutik, baten batek, bai euki ditu horrelako komentarioak. Baina hori, nire pentsamendua hori da, arazoa berak dauka, nik ez dakat arazoa, nik nire lan ondo egiten dut, eta bera joango da seguramente, ni joango naiz nire etxera superlasai, eta bera seguramente joango da humore txarrez, edo ez duelako lortu nahi izan duena. Ez dela ni pikatzea, edo ni gaizki sentiaraztea. Orduan, egongo dira, olako kasuak, baina hori, zuen lanarekin gustora bazaudete eta badakizu ondo egiten duzuela, ez dizue inportau behar bestek zezaten duten. Nik daukat anekdota bat, joan nintzela,
bueno, egin nuen lan bat, Europar proiektu batean, eta gonbidatu ninduten Bruselasera, Europarlamentura aurkeztera, ez? Orduan egin nuen aurkezpena, izan zen como la cima de mi carrera, Bruselasen, Europarlamentaren aurrean aurkeztera, eta, bueno, bueltatu nintzenean, online eman zuten, orduan niri jefak, galdetu zean, zer moduz joan zen, orduan nire lankide batek, que es que no lo he podido ver, eta nire lankide batek esaten du. Iba demasiado maquillada. Ez, orduan, ez zaude hor tesia egiten, lanpilloa egiten, koordinatzen kriston lana, eta zuk daukasun komentario bakarra hori da. Nik ja, izan zen justo pandemia aurretik, ez? Orduan, karo, esaten diogun eskei, zuei berdin da. Eta egia da niri momentu horretan berdin zitzaidala, ze super seguro nengoen nire buruaz, eta esanean, pobre. Hori da. Baina, karo, ere ulertu behar dugu, karo, orain dela, hogei urte, egingo balidake, komentario hori jaso izan banu, zer egingo nuke. Eta orduan, karo, nik ulertzen dut, oraindik, nik orain nire buruan segurtasuna daukat, baina pasatu ditut momentuak, non ez nintzen nire buruaren hain seguro. Orduan, badaude pertsonak egora horietaz aprobetsatzen direla horrelako komentarioak egiteko. Oso erreza da zuei esatea seguro egon, baina pentsatu behar duzuen, igual, hasieran ez aretela zure buruaz oso seguro egongo, eta normala da, baina, bai garrantzitsua dela, batzuei ez egin horrelako komentariorik, ez dugu jakin nahi zer iruditzen zaizuen gure itxura, ez dugu jakin nahi zaigu zer interesatzen, jakin nahiko galdetuko genuke, eta neskei erreza da esaten, baina lortuko duzue, ez egin kasurik, zure lan azala. Itxoin. Están deseando ya. A ber, ez dakit, azkenengo galdera batentzat tartea dago, baten batek zerbait galdetu nahi du? No, quieren el almuerzo. Bueno, nik eskerrak eman nahi nizkie berriro beraiei, laurei, ikusi duzue zelako profesionalitzelak, erreferenteak zientzia eta teknologian, erreferenteak hemen ditugunak gure artean, bai, hurbilak, eta labur bilduz, bereiek esan bezala, informatu zaitezte, galdetu, eta horrelako profesionalei, nahi duzuen guztia galdetu, zuen begirada zabaltzeko, eta gero nahi duzuena aukeratzeko. Eskerrik asko, eta orain bai, txalo handi bat beraien. ¿Sí?